bideo jokoak streamen zera orain badakit zer kanaletan dauden jokorik ederrena gure kanala irla handi bata ta bertan ostenduta joko onenak gomenak goals in lagunak honest betan bideo jokoak streamen zera orain badakit zer kanaletan dauden jokorik ederrena gure kanala irla handi bata ta bertan ostenduta joko onenak gomenak goals in lagunak honest betan bideo jokoak streamen zera orain badakit zer kanaletan dauden jokorik ederrena gure kanala irla handi bata ta bertan ostenduta joko onenak gomenak goals in lagunak honest betan bideo jokoak streamen zera orain badakit zer kanaletan dauden jokorik ederrena gure kanala irla handi bata ta bertan ostenduta joko onenak gomenak goals in lagunak honest betan bideo jokoak streamen zera orain badakit zer kanaletan dauden Gabon guztiok, zer modu zaudete gaur astelena, asteburu pasada, astelena ez? Ostegun potez! Osteguna. Ostegun Joder, tu. kein potez! Ja ez dakigu segunetan gaude. Bergarako jaia pasa dira, batzuk juergan, beste batzuk ez, eta batzuk lanera junga. Ole! Eta ja ez dakigu segunetan garen. Gare bu moduan. Neo? Kaixo, Neo, Ai, zegoz. urte berri on. Zahigun non gabe. Ja ez dakigu, astelena, aste artea. Ai, egun A ver, bidale dizuet. Vale. A ver. Eta hor entzun duzuena, zein da? Lasto txapel jauna, kaixo, zer moduz lasto? Ikusiko dugu. Hau ondo ateatzen bada ongi bestela. Descargando datos. En fin. Zuri ere? Oin guk, descargando datos. Ni ez, ni barruan nago. Se ha perdido la conexión. Hoy ni nao descargando datos. Orduan ez da nire gauza. Txoin, A ver, txoin, ja, zeo zein dau. Zeo zein dau, Eta zentzu askorik ez daukat. Ez dauka. Osea, ne hori bidali badiot eta uste badio sartzen. Igual bi pertsona bakarrik, hirugarrena da por saco. Hor bufa Beste dauko. gunean ezin egon hiru. Bi. Txe, Mikel nahi zeban sartu, baina...
Qué raro. Hoy ni daukat descargando datos. Vaya Ezin bug de los dira cojones. jolastu hiru pertsona ezin dira. Ez, Bikoteka bakarrik. bikoteka. Bueno, ba, orduan joaztu zuek. Joen dio, baina A ze. ver, invitar, a ver. A ver, itxeko neok, a ver, azkenengo proba hori. A ver. Orduan, gomidatzen reki eta gero neo ea arazo berdina den. Mm. Bai, etxoin, urten imian aizilen. Ze gelditzen da tonto modo. Bai, ze gelditzen da tipo bugeauta. Hori da gertatu zen niri ere. Bai, gelditzen da bugeauta modu. Baina descargando datos eta bugeauta gelditzen da. Hori da gauza. Bai. Así que ez da Lastoren problema. Bueno, gare hemen aleginean Dragon Age 3 jolasteko, baina dauko problema bat. Bat eta bi bai jokatu leizke, baina hirugarrena sartzerakoan buge hau egiten da. Así que problema nabaria dau, Ze sartu bai sartzen da, baina ze hostixe. Eta oin zela urtetzen nik hemen. A ver, itxin bideta jokua, guztiz. Vale. Zaten zerean berriro gomidatuko zaitut. Etxoin, ezin... Inguet. Control, alt, suprimir. Ez, urte naiz jokotek klase. Oin sartuko naiz berriz jokora. Baina, zentzurik ez dauka. Baina Lau Epicetik- jokalari jokatatu taldi berean. Ja, Epicetik Ni epitekik sartu ireki naiz. dut, baina gero bidaltzen zaitu eara. Bai, hori be bai. Osea, ez da erosi duzula Instant Gamingen edo horrelako gauza batetik earentzako, baizik eta Epic Games oparitu dizu. Bai. Zirosten baduzu Hori da. Steamen aktibatzen zaizu. Dragon Age Inquisition que he guardado automáticamente, aparezca el icono, no cierres el juego. Pues he cerrado. Esto está su caso, Pesich. Conectando con los servidores. Gero Mass Effect ere, erosi nuen Steamen, baina jokoa eakoa denez, ean irekitzen zait. Bai. Vale. In invitation. Bidaltzen dizut. Invitar. Sartzen da en... Txenda salto raro bat. Pasar por el cuartel de la Inquisición. Sartzen da multijokalarien pantailan. Eta hemen ¡ya está! Conectando. Listo, ez? Oso ondo. Vale, Ez dute orain zer gauza bat. ikutu hemen, Vale, in elegir personaje. Nola elegir personaje. Hemen behian laudare elegir personaje daukazu. Bai? Ni behar ez Behian. dute zer ikusten. Behian, menua. jartzen dago. Atrás, elegir personaje, listo eta opciones. Ah, vale. Vale, listo da azteko Badutzen partidia. Elegir personaje, elegi duzu nahi duzuna. Bai, izango nuke baiet. Vale, Nik ez dut ez elegir eta- ikutuko. Illa. Ya está, vale, Nik listo. ez zaituzte ikusten zuek aukatu zuen. Bai, baina berak elegidu behar dau mapa. Jartzeko erresa, ero, saia, ero. Vale. Ba, rutinaria Ah, dago. ni eta jarri dut aplikatua. zegoena, Ez dakit erresa, saia, erdimaiakoa Bai, edo... rutinaria dago. Osea, rutinaria da. Rutinaria ez da. Se usa nivel 0. Ah, bueno. Ah, Se usa nivel 0. Eta guga nivel lau. Ikasteko. Por lo menos hori da. Vale, jarri du lehengo mundua dago. Lehengo mapa. Reki da izango da, Rekietan izango dira nire senseiak. Hori da. Vale, orduan. A Bueno, ver. las... Buah. Vale. Vale. Hoy mapa, joder, es que teklak eta dia la hostia. Sí. Venga, va.
Bueno, salto itxen dago, Laga daukate. Bai, laga daukago. Bai, uste dut, lastoke itxen badau partidia, uste dut, rekurso gehiegi eskatuko Bai. zela. Ez? Salto itxen dotzu, ez tozu salto itxen zuri? Gure niri bai. Etxo bat, baina bai. Ni lagaz daukat, agian daukat kamararen movida guzti hori. Before we move on, we should have a plan. Eh? Tia, zabaldu dugu. Boa. Qué chungo. Nivel chungo, nivel lasto. Tenemos. Txungo kamara izango da. Osea, esmatzen ez badut, barkatu. Ez automatiko gidoia, lehenengo arratoia ematen bajatzu lehenengoan. Eskerreko botoia joten bajatzu apuntatzen dago automatikoki da, aurrian daun bai, eta gero, dauzkazu botoiak teklak bat eta bi ero lau itxeko habilidadia. Ni ez dut esango mena joko hau, osea, Fletxak dia infinito. fletxak zer. Fletxa dia Vale. infinito. Bai, orduan, zuk apuntat, zu eskerreko botoiakin, zuk apuntau eta jazta, ez dago kruzeta eta SB. Bai? Bai, lasto. Bai, arrapatze duzu. Bai, edo ez. Daukazu infinito, eskerreko arratoian teklakin. Bai? Bai, Orduan, apunta Eta gero etzarena. habilidadiak letrekin. Oie, zenbakisekin. Hala, a tomar por saco. Vale, listo. Vale, daukazu fletxa bat esplosiboa izango dana. Bai, horrek posinua eran dozu. Ese eran posinua, gaztau itxen dia, Euskazu bi eta da betirako bi. Partida osorako bi fosio. Orduan, tratau bida, alegindu biga ez gastatzen. Hala, kamen dio. Look there. Kamera ezin da ongi jarri, ez? Joder, orain aldatzen inbiozu- naiz. Inbiozu eskerreko botoiaki, eskertekla, o arratoian, eskumako botoiakin mobidu kamara, bai? Bai, oitu behar naiz Mobitze honetara. duzu, Thought I would say eta this. WASD-ekin da. mobidu. Traveling with you all. Oitxu inbiasa, Bai, bai. No, Pixka arkaiko. Kontuz dago hor, Arkaiko, ez dut esango. dago monstruo jorobau bat hor, Venga, ba. Gero jogotik ateratzen naiz ordenagailura zegaitik, bai. Bueno, ni akabatzen dugu hau, eta neo salbatzen. Bueno, ni punteria da level 0. Ilinda. Ilindozu? bai. Vale. Gero dare, kofre antzerakoa jartze dutzula sakear. F-ekin inbia da hori, vale? Mira, Interaktuar da F-arekin. F-arekin. Tutorialan ez da hori agertzen historia moduan ere. Dena kaka. F da, sakear da F. Hori da, bizitza hartzeko. Posio hori. Joder. Bai, dago lag moduko hori. Itxeleko du. Ia, bai. Horrela bai. Lag asko dago? Salto kadoia. Sin más. Da un Before poco... we move on, Geldi baldin bagarez, baina...
Hartu bida da antortxa bat. Oin bai izan bidala. Bilau bida antortxa bat, etorri atzetik. Bestela hilin biasa. Vuelve a la Onda una antorcha. antortxa, ni puta idea. Baina, Segura hura ez dela Dark Souls bat. hemen dago antortxa. Zagatik ateratzen naiz ordenagailura. Over there. Look. Etorri. Hau da minigos bat. Hemen barruan. Vale. Bai, askar. Etorri ona barrura. Lasto, etorri barrura. Zirkuluan barrura. Bestela hilin biasa. Zirkuluan barrura. Hilko nahi. Oin. Ez erabili pozinua ondio, vale? Hilko hau, lasa. Ni ez nago ezer erabiltzen ez daukadarako ezer. Ez daukazua baliadiak bakarrik. Ba hori. Esplosinuan habilidadia lurrera botatze oso, así que hori noizi hemen erabili. Handago. Ez zuenta. Nik ezin naiz. Irten. Ez, etortzeko. Vale. Hango tipua. Ya está. Txoin, Oin hartu bio bau. Vale. Over here. Ai. Hola. F tipua da hor. Venga, bazen aurrean, neo. Ya está, oin alduzu. Bai, tiroka. Santoka. Piki. Buah. Estresatzen nago, jokoak bidaltzen nagoelako ordenagailuaren pantalla denbora guztian. Hori zaitxi da, ba. Ez daki ulertzen naizen. Soia... Baina, ordenagailuan I've never Zeo had se my daukazu skills zuk so orduan. tested in my life. Ja, baina beste jokoetan ze gertatzen. joko bakoitza... Multijokalarian jokatzen da nien, ez da berdina seguri bebai zesan. Zombie Armin bebai, urtetzen ginen pantailara Windowsera eta ja, adios partida. Ezin ginen sartu berriz. Ezin gaurten, zirkulotik, Uy. A map. Lasto. Igual posiño era habilidad. Venga. Eta ni olimpiadako antortza eramaten. Baina, kamararen asuntoa... Epa. Eskunos aurrera, que me matas. Más tipo Hemen mana ere da infinitu, ala? más o menos. Igo itxen da, ez da gastatzen. Hilen bian naiz. Baina, bermintain ahaltzen baduzu gehiegi estanda egiten duzu. Ja, baina. Vale. Ez abitxatea. Ahiltzen, Ni antortza eramaten. Creators have mercy on you. Ni hemen mugitzen ez banaiz ez naute ikusten. Bai. Bai. Ez naute ikusten. Tiroka dabil, sortxe. Bai, handago azkena hor. Ni nago hemen bizitza akauta. Ya está. Zuzara elfa. Horren konturatu naiz. Antortxia utzi hor. Amen, erabili F. You all did famously. Vale, handago ate bat ezin dugula zabaldu. Evento completado. Vale.
Bale, uste dut hemen sendatu ingo gala, Venga, There gozen. are so many people in the world. I'm not used to the lack of silence. Venga. You're not the only one. This has been an Bai, sendaketa. Bale, danok sendatuta. Ez dugu erabili Bai. posi hori oso ondo. Ni ez daukat, behaz ez dut erabili. Bueno. Ostia, ez nahi sartu txatian. Pues, Stonks. Stonks? A ver, Gare, super YouTubetik, We should decide on a plan of attack while we can. Why A are ver, you looking? pileko dut, bada espada. Bai, por si acaso. Vale, ya dauko bitxo, bi... Vale, bitxo ingo dut, That's really quite Dator. amazing. Bat inda. Han dakit asmatzen nagoen ala, ez? Bai, apuntatzen bada... Ni hemen nago Legolas moduan. Automatikoki joten... lantza bitzen dago. Noizian behin urtetzen dira zenbakixak. Vale, aurrera. Oh, anda. Hor txakurra. Noizian behin urtetzen da untxi bat. Bai, ustez. Baina untxi hori ez dugu akau inoiz. Balean... arkero bat. Eta bitxo jerarkiko bat. Hemen jende asko dago. Bai, blokeau dutu. Baina eskuduak entzen dago oso askare. Danak doia horratz. Txoin. Parkularia beti joan behar da txetik. Bai, vale. Zenba falta? Hola, zenba dara hemen. Hala. Entonces, txua. Zut ez dira ikusten kamara hemen. Ni bez, giratzen no, arko bat, arkero bat da. Pila bat daude, gaina ikusten da mapan. Bai. Baina, hemen. Nino, hemen, zu salbatzeko oso ondo lasto bombarde hori. Vermintainen hobeto egiten du tarkulariarena. Errezagoa. Ez que hau da pixka eta arkaiko. Arkaiko ez, ez que 2000 da malauko. Nunten dago ez ez, baina... Ba, primera eta lau... Skyrim sortutakoa da. Baina Skyrim dauka modua eta... modua. Ez, Skyrim basea, ez moda. Bueno, uste. Vale, ya está. Ah, Vale, Egian esto Skyrim... Gero begiratuko dut. Hala! Beste bat. Beste bat. Hala, venga, zenbat? Hala, toma. No, Eixa, vale. Ez dago kofre. Pues egiten zeita raroa D eta A letra izatea kamera kontrolatzen dutena eta ez E edo W edo sagua. Ja. Pues que ahorita lehengo jokuen itxura, beba. Eskudua jarri ga, Txuga karga. Ez darekin. Ufa. Badare, Bueno, lortu dugu hiru jolastia, que ya es decir. Gaina lasto que jartzen serverra. Bueno, behintzat, frogatu dugu ez dela ni erro izan. Hori. Eskudua galdu indotelako epic thing. Lasto protegidu bio. Alegindu bisa lasto zuk lehenengoa ez atakatzen zaie bestela agrua zuk hartzezu.
Hobe da beti eronik, ero neo kastzea. Eta sakeatzen daunean dirua itxen da Banatzen da. guztian. Bai, Buah, a ver. bai, urria normalean. Nik amaika hartu dut eta zuek supongo bebai amaika hartu dezu. Han dago kofre moduko bat, hangoian. There's so much life on the surface. If not for the Inquisition, I would never have experienced it. Anan, Natxa. bidar. Por cierto, mazmorreo jokoa denez. Gomendatu behar dizuet anime bat ikusteko oso mazmorreoa dela. Deitzen da Dungeon Messi. You're not the Tío, only one. Messi. This has been an experience. Será Messi. Messi. MESHI. I wonder if I'll ever be able to go back to the life I had. Dungeon Messi. No izango dute. Erderaz izango litzateke Dragones y mazmorras. Ah, hori ikusi txao, Netflixen nago. Ikusten nago ni bebai, Hori esan otzen nago. Brutala, I've never Bai, encountered asko gustau Darkspawn, jate. nor do I wish Ondio ez to. da bukau, Oraindik jarraitzen du. Ah, vale, ostegunero jartzen da, kapitulo bat. Ni Osea, hoi nago brutal. Netflixen jarri debena ikusten, Multura Ayuso jaten. hori. Yuyu Enemies right there. Hayuso, hori, We've zena da. received word of a terrible Edo Jujutsu Kaisen. Hori, This Yuyu hori. person must be eliminated. Bestela da Yu Asuko eta ez dut beste gauza bat dela. Ez, Yuyu, hori, el de los demonios. Naruto Bai. laguntzailea sana eta de Jujutsu repente Kaisen. bere animia inda ben. Vale. Bizitza asko gendu ez da horrein. Hilori. Rio Congelator. Look at this. Eta gero be bai, nago ikuste la de Kaiju número 8. Ni hori ez. Ez naiz heltzen horrena. Oso ondo lasto Pikaro. hartu duzu horre. Ni nago ikusten bat dena, tren batena. Da oso... Sí. Bueno. Osea, arraroa da. Ah, ba, torrona, cago en Dio. Ez arraroa zentzutxarrean, Baina apur bat paranoia badauka. Eta solo levelin ikusi duzu? Bai, Ah, bai, ni be bai, Ondo dago, Marraskixa asko disfrutatu dut gainera. Oso ondo dago. Neo sartuta eta no sigue ya nada. Ostras, Hartuta dago. Hortxe barruan. Igual ikusten Ba, du Megaboss patrulla bat. kanina. patrulla. Nekate. Ez bai. Bai, Ze da, lehenengo txikitxak akabako ditu. Osta. Bueno, ahí, protesinua daukazu, guri. Hola, tanga. Eta bueno, gero One Ole, Piece, One reventaba Piece ahí. ezen ez bukatzen, ba... Mira, lo de mazmorras eta hori oso ondo dago, Cocineros eta mazmorras oso ondo dago. Kontuz goiti dator. Dago guapo hori, hasten dianean. Eta zer egingo dugu arpiaren arraltzarekin? Osea da, Muy harto. Hortarako da. hori, osea, rol partida batean, segiten duzu, monstro hori akatu duzu da monstroa jan daiteke. Hori da. Is that all you've got? Sakea. No dago, hatxa. Hango jo. Zuk gerturatu mia kozina. Bueno, blokeauta dare hor. Igual. Ja, es que sí, ez dakit otik bat. Lasai. A ver, Venga.
Venga, justiziao. Hori bai, arraroa egiten zait, osea, reki ez izatea ipotxa. Ja, baina eske hasi ginean eta ni hasi nintzen arkeruakin. Ze, pentsatzen eban Sin ondo más. osala. Eta de repente... Bueno, arkeroa da, arkeroa. Ja, baina hemen dia gauza arrarua. Benetan. Hau da, Bom. Bogea eta... Bogea. dea de horrelako zehozer. Bugazo. Nun? Hemen goian. Se ba? Hala, venga, dantzariak! Dantzariak. Vale! Oinigo inda, kago en dio! The Oh. tavern. Ahora bai, badabez. Hala! Hostia, megabos! De Mogorgon. Konta. Demogorgon de la muerte. Beste bat, Bai. a ver, Gure gana etorri da Neo, mesedes. Ez, etorri da Laston Villa. nire gana etorri da. Ba, zu korrika. Venga, akabauta. A ver, nani egin dizutxo. Gua, eta atzeti dator beste boss bat. Eta nire gana dator. Jau izango dela direla bost, Gasta España. bibiote. Zein da nao, beste. Bai, bai. Joder, Defentsa eskuta esken errekurtso moduan. Ie, bai? A ver. Lasto hilda dao. Itxoinek ez jastau, nik guk erabiliko. Ontxer, A ver, badator, ni ez badator. daukadara posiorik. Bai, baina, Neo, mesede. Me mace, me zunda. El guerrero de la muerte, hau. Hilda nao. I Subakarrik. the veil. Hori Solo da. leveling. Solo levelin. Hori da. Lasto salbau lehengo, Alba dozu, claro. Ez nilda nago. Ala, hilinda. Ja ez. Ja ez. Joder, baina Ni zera hau, erdixa. gogorra da, hau. Nei salbau erdixak falta jatil hori. Ontxe, salbau. Reviviendo. You Vale. have my Justo. thanks. Bueno. Eskerrak gaudela modurik errazena, Bai, hemen gu ez gaildu hainbeste, Normalian, irugarrenian ero hilda den. Neoren barra grisa zer da, armadura deskutua. Bai, eskudo moduan jartzeutza. Da tankia. Orduan, nik bufau itxe, zeni daukate tipo beste Stop this magia de bufeo. Itxen dotzala armadura gixo euki. Bai, zuri be bai, Baina, karo, bera itxen jatze normalian bera da. Hombre, beri potxa da. Aurrian dauna bera da, baina. Txabera tankea. Bai, Wow, ikusten dut dena beste perspektiba batetik. bai, ez da. Bai. Suposatzen dut, eltzen ganeana bizitza... Urrengo punt de kontrol. Hori da. Hiltzia, ez? Vale, amen. Venga. Ves, amen, ya está. Magia. Magia. Ole, venga. Sendatun, please. Se, gastau indotzu posiño bat igual. Sema posiño euskazu lasto. Bat, 0. Once Pero- this is all over, gastau most will indotzu have to da. return. Posio gakian extendida gero, baina hasiko nintzat, Systems us. igual hasi naiz 0 dirurik gabe. Azten za bikin. Ja, a ver. Ez, hasi naiz 0rekin. Decide on a plan of attack while we can. Veer Eniceline. Altar. We won't lose. Uy, hemen bosa ja, Objetibo. Zergatik nago coloca la begiratzen bandera de la lurrera? Inquisición. Vale, eta nun Ez dute bio zer bandera. ulertzen. Han banderian jarri bio. Supongo bosa gertuko dala, Zergatik nago lurrera puntatzen? Ah, bale. Ja, Zaguarekin ere mugitu dezaket kamera, bale. bai. Salto Gauza da, izan behar dudala eskuineko botoia klikatuta. etorri Vale. ona. Bai. Estela ezin Bai, da jarri orain bandera. asko zero beto noa, Kameraren asuntoa. Vale, ya está. Andrul, Derrota a todas las Guardian fuerzas Tower. hostiles, chavales. Oleada. Ja. Bueno, hemen gelditzen ga, Hor da. Ahora da, viene.
Bai. Vale, Bai izan de la flechituak- alianza. Flechituak... Ezkerra, A eskuba, joder. A ver, ni ere... Zero nivela naiz. Bai, bai. Baina, no jota da. Hori bai, ez dakit Atzetik egiten dago duen tipo- nire Ah, lehendaiziko joder. kontrolak. Flechitas, hori... Bestiak gukakauko ditugu. Vale. Barkularien kontra. Kontuz, lasto movido eskaietara eba. Plaza, jende asko dago. Anoia, ez daukan magia oraindik. Creators have mercy. Altuera bantaia da, izan daiteke. Edo ez. Maybe they'll fare better. Hilda sare. Txoin, Recupero ingotz. Kontuz. Bai, baina, salba dutzu. Kontuz. Joder. Ah, Ba, eski, joder. ezin dut, ezin dut. Arkeros hemen asko daude. Lasto sentitze do, baina eske ezin dut bestela. Buah! Ez lasai. Eske neo biadat. Mugutuko naiz hemen. Izango da pizkanaka gauza hau. Bai, hau da, eske. Zen dut I'm not worried. farmeoa. Honestly. Baina, eske hartu bio. Might I trouble you for a little healing? Ez que arkero asko daude. Bai, torri honut, hemen ezin dutzu da ataka. Kontuz join biosta. Jo, eske hau nire ganat. Horri. Torri honut zen. Eske daukat boss bat hemen nire atzi. My wounds are too much. Hola, que leches. Eta goian espumako barra ikusi arte, desagertu arte ez gara zonalde aldatzen. Ez. Vale, korrika. Ezin naiz. Incapacitado. Ez que hemen jende asko dago. Ai, erdia daukat. Eta asko falta dira. Ezin dut. Baina asko daude. Hilda nao. Ah, kaka mokordo hi. Orain etxeak indartxoagoak dira. Bai, hori ipini du. Oraindik. Gehiago. Venga, neo. Eta da modu erresa, seguro? Bai, hau da, zuke Ba, indartzen eskerrak. joateko, mazmorreo modo kaos etilikua. Carajo dago. Ja, baina nibeles igotzen man naiz, zailtasun handiagoa nibeles askarrago igoko naiz. Hori bai, hil bigolpetan. Joder, gu onaino ez gaeldu, eta partida bakarrik du. Ala. Venga, Neo, de Masterchef. Ah. Neo bera bakarrik, Ez que zin dago zaila da, Asko dira. Hilda, euskazu ja. Baina, Euskazu hiru isai. ez da hori metralleta. Ez da hori. A ver, diálogo. igual falta Es que dira dia erdia baino gehiago. Flechero asko. Oso ondo, isailda euskazu da. Uf, Baina, ez que justo fokus egiten du, Horra honetan. eskarri, juna atzerutz. Sedare fletxitakor. Ja. Tema laga dago. Hor, hil horre bisek. Horrek erre sakauko dituz.
Joder, que fokus egiten du besteari. Ba, jun, Ez, badoa. apuntau bestiai. Ez, baina Arkeruetara. buelta ematen da eta besteari fokus egiten dio. Ah, Bera bestea bakarrik. da komandantea. Ez dakiz, ezin Bi dut. eskuko espata daramana. Bez? Joder, ez que ezin dut. Oin hor, arkero mordua, horrin fokus, fokus, Ja, ja. muerto. Joder, ze dago. Zintza jaikia da. Que va. Estoy rodeado. Eskerrak ipotxa zarela. Habilidadia. Ala. Atera indotzu eta dena. Gauza da besteak ezin direla elkarrakatu. Hori izango de puntazo bat. Horri akabo horri. Ez que buelta ematen da eta ezin dut. Zeu ze daukazu orduan, klabauta ero. Ze, itxen badozu, Ama. Ez dauka hor txeposo bat. hilda dago, ja, neo. Neo Hombre. iesiak. Ya está, Neo, gure jaun One life is too many. magikoa. Gehiagiz, eh. Operación fallida. Bueno, elduga bosgarren Orain ido berpiztu dira. gaituzte. Bai, oin lasai. Na, Mikelok esaten da komplikau jakola gauzia eta gaur ez dala sartuko. Vale? Bueno, inse ingo balegin duko ga... Lortzen- A ver. Lortzen badugu lau jokalari jokatzea izango da puntazo bat, Bai. Lasto nivel lau directamente, tú. Ez nivel lau. Nivel Hori lau. zu zara. Lasto txapel, Zara, arquero nivel nivel bat. 4. Pintzen du, eh. Bai. Non. Beian. Arquero nivel 4. Arkero nivel bat. Ah, niri lau. Lau agertzen jat. Joder, joku hau gauta dago, eh. Está super guay, A ver. Osea, argazkia bidaliko dio rekiri, osea, hau ez da normala. Kofre gratis ez dabil. Vale. Ja, ez daude. Bueno, lasto igual bai. Omitir igual, ez? Omitir. Orain dendera joan eta erosi. Resumen de partida. Se da, explosión. Denda. Gratis. Ordoainik zeo zeuko duzu, segura. Guk ez. Un efecto hau hostiles zer de da. magia. Dejas a los enemigos tambaleándose con una explosión de Grebas que lo hace defensor. Ajá. Eta aukeratu behar dut bat denora funtzionatzen du hau. Solo guerrero. Doainik direna danak hartu. Baina nola hartzen dira. Danak hartzen dira. Zuria dia. Gero eukiko zu inventarizioan. Bai. Da Bermin time. Oso mode. batutan hago, Klik egin eta kompra. Gratis, joixa. Bai. Esto que te se ve gratis. Cofres, pociones. Cofre, milakua. Urrengoa izan. Vale. Antimelo, Platino. bárbaro. Da un poco Handikoa. caos, egia esan, Ez dute zeurartzen. Ah, vale, kofre nahiko bat baino gehiago dauzkadala. Bai. Hori da. Ah, vale. Horre dia tokau jatzun inventarizoko gauzak. Bai? Ja, hori da lehengo aldixa, Ja, olvidate kofre gehiago euki, Flipau inbiosu, ez da tokatzen. Ja, baina ez arkulariaren txat 0. Una plaga de comandantes comunidad. Pero es que no Lo toca mago. cofres ni- Bueno, vale, arkularien txat zeo zer. Baina kofreak zer dire egunero batzuk, ez? Ke ba? Guk hasieran bai eta gero ja... Uste pasau inbiozula Vale. mapa itxeko lortzeko. Eta gero ekipatzeko gauzak, Junbiesa inventario. bai. Eta bertan daukazu, elegitze duzu armak, ze arma dan zuria. Arkerua baldin bada, bakarrik
arko largo. Txaketia, bebai, jartzen dotzu setako dian. Legionario, arquero, custodio, abrigo de Isabela, Ja, eta gero dare kolgantiak. Eta gero dare mejoras. Diala grebak eta ez dakize. Horrek akoplatzen dira zure jantzira. Bai? Técnicas. bai, ekipar. Hori da. Ingo pruebia. Akzesorioak. Ateratzeko ala segitzen dugula. Itxaron, nago gauza jartzen. Bai. Baina esaten nago. Hobekuntzak. Prestigio. A ver, Vale. Ematen diot, orduan. zetara. Prestigiorik ez daukagu. Ez dago ez ebe. Vale, zein gau. Atzera jungo ga. Eta nik ingot, laston ordena horretik botako. Bai? Neo, Ja, hobeto horrela, Ja. horrela ez gara... hola segiduko? Bai, arkeo nivel lau. Orain bai. Vale. Vale, nahi badau beste mapa bat, lasto, Bai? jumbia, deukiko zu behian, elegir personaje onduan ero, opciones de partida, ero ajustes. Bai. Bai, ajustes ematen bajatzu, eukiko zu mapa bebai aldatu zeinkela. Bai? Ruinas Hori zita elfikaz... gertu. Vale, ajustes. Vale, ruinas elfikaz jartzen dutzun lekuan, dare bi fletxita eskinetan. Bai? Aldatu zeinke mapa. Vale. Bai? Ba, hemen. Bai. Vale, hor Bai. jolastuko, venga. Listo? Venga, listo. Bai. Venga, hemen gure lasto, da partidaren lidera. Eta orduan, Bueno, besteles dugulako lortu, sartzea. Eta liderra pasau zeinke beste bati? Nio Hori ez ikusten dakit. da berdea. Hau izango da nire sala. Bai, liderra argia daukantena, berdea gau. Neo martzianito bada. Berde ipini dut gaur, bai. Un castillo campiñón hor lesiana. Gero ez douin, lasto. Baina dare ate batzu berezixak personaje bakoitzak zabaltzen dituela. Ez douin bihar, se tokatzen da batzutan bitxo oso fuerte batzu. Orduan, Vale. kofriak... Oraindik ez gaude prest. I've never had my Hori da, skills so ondio tested ez. in my life. I know what you mean. Everyone is so que- experienced. Kriston laga Sometimes I feel out dago. of place. Hala, salto. Venga, saldo. What should we do? Stay behind me Hola, and you'll be fantasmikoa, gone lehenengo aldiz ikuste dituguna, no? Bai. Hostia, eta Historia modu handia lehen da biziko etxaiak. ba honek egon dio ez dugu ikusi. Feed the earth. Fantasmas de la muerte. Fantasmas. Vale. Pues, aurrera itxen dotenean, Ba- itxen ba- segitu batzuk. Ostras. I suppose that's progress. Dare, como... Honek, arri honek ze hostia. Piedras calaverinas. Hola! Groot! Ze hori? Really? Sombra menor. Hostia, Groot datorran, hala ze? Buah, qué pena bebai, joder, esto, Guardianes de la Galaxia izatia pertsona batendako joko bat. Look at that. Bestela guapo izango zen. Iopai. Bai. Zenbait joko kooperatiboki asko zero beto. Bai, zu probaut, ikusi hau, olako bat, ikusi. Zabaldu, horri bakarrik neo zabaldu lez. Bueno,
Hemen bitxua dare, dare armi arma dare, bueno. Honek akao lizke. Honek erresa diakat. Zergatik beti Hau. armi armak. Osea, benetan, topikazo, Bai. Espada urtetzen bestia. ja, baina, Bestia. horiek dira armi arma txikiak. Bat handixo, no? Ja. Armi arma gala pulgoia. Handiak ez ditut ikusi nahi. Sakea. Eh, Eta hemen dago kofre bat. Guazen esploratzera. Ikusi hartu kofre hori. I. Bai, Wow. dirua da nondako, eta mabi. Vale, eta jazta. Listo. Kontuz ibili da olakotan, ze batzutan kofria zabaltzerakoan dago trampa. Eta trampa hori da tipo... Mimiko bat. gogor bat. Bai, mago bat, Mimiko bat. Ela, hostia. Bueno. Pizkanaka. Gusi. Zer. Hartu denik agrua. Vale, ya está. Que ez dauka gunez, zena da. Kruzetia, da, nahiko zaila pasatzia. Ah! Mantentzen baduzu, zaguaren eskuin botoia sakatuta, mugital duzu kamera Bai, nahi duzu moduan. hori lehen esan, no? Sekizun hori ala. Ah, ba, Lehen komentau dut, Ez. eskumako botoiakin mobitzeko kamaria ikusteko dana. Horrekin mobitzen. ja, baina izen behar duzu zapalduta. Bermintain ez duzu zapalduta izan behar. Ja, hori bai. Ez zapalduta ukibizu eta mobidu. Da pixkat, Images of deep roads creatures. Those pale things. daukat with erdia claws and bizitza, teeth. Venga, Terrifying. bizitza oin. Zabaldu. Venga, bizitza hartu. Dan ondako da, baina ondo, ez dugu gaztau posiorik. Ondo goia. Ondo goia, Amagoia. amagoia, bagoia. One of my captains ran into trouble with the Muertos de la muerte. He's a good Los soldier. muertos de la muerte. I've sent some of our Ana, best arkero bat to gure this laguna. mission. Horra jungoa. Seguro? Bai, I don't believe what I'm seeing. hori gure laguna. You Inquisition! Salbau ze lagundu itxen da. Gutxi, baina Just in salbau. time, my friend. Cornered me. No wonder I lasted as long as I did. It's not over. They'll be back soon. Vale, magia hori esto he probado. Magia berri. Bueno, arkero honek dia muy arcaico, dia muy bugueoros, Dia Nola? barre asko itxik. Vale, osea, punteria ez da beren gauzerik onena, ez? Bueno, punteria eta kaso itxia bez. Guazen. Bueno, Hor plaza erdixan dago bitxo mordua. ba, distantziatik. I'm not so easy to kill. Ah! Indo, gaizki. Protezin no. Bi kofre. Bueno, bi kofre, bi... Bueno, estetikoki mapa polita da. Bai. A ber, It's all over. I suppose urtia I'll have dauzka, to baina return to ondo deep dago. roads. I wonder if Bai. Jokua berez ondo dago, baina falta jako... Nusten zela gehiago jandaka. Ez que ya urteia dauzka eta ya lagata dago. No se puede decir. Hola! Congelado. Congela. Sartuta nago. Bai. Hau da, ez? Kongeladoria dago. Arkulari agertzen da noizean behin. Bai,
Bai, edator, punitzen da, berriz dator, berriz. Ni kaso, laguntzeko dago, baina laguntzen dago, bera nahi da, nire. Zaitu izateko da, baina guai. Perfecto. Vale. I'm not so easy to kill. Anatoly Kartov. Tú, ez daukazu eskudoik, Neo. Atea. Bai, kontu zabaltzerakoan, que gero nos toca el Fumanchu eta la liamos parda. I'm not used to the lack of silence. Hone pinta honik beste. I'm still getting used to mountains and the sky. Gaina ez dago bitxoik, kofria hor erdixan. Bueno, bat hor mago magikoa, ezta? Igoño ikusiko zu, lasto. A ber datorren mago hori. Mago magikoa. Mago magikoa. I don't Ah, believe ez, what I'm ondo. Ah, Ez dago, ez? oso ondo, urrie bakarrik. Ez, Hobeto. da, kaka bat. Hortarako da, jokua ez dauka loot esebe, ero niveles igo bida Bueno. eta... Da orduak sartzeko. Bai. Baina, ne ustez da pay to win total gainera. Bueno, edo historia principala da garrantzitsuagoa. Pertsona batek jokatzeko. Bato. Hombre, suposatzen da multijokalari erabiltzen duzula Hala, behin jokoa gainditzen duzunean. Joder. hor dago, lasto kontuz, ies. Hilda, ez? Bizit zare? Bai, Orain ez, Get back, you bastard. banoia, bat etorri Banoia. reki. Banoia. Ez que harrapa odotzu indotzu kombo osua zuri. Knocking a wounded man? Venga, ya. Low even for your kind. Hombre, evento completado, perfecto. Vale, hemen dago baul magiko hortaiko I bat. wonder if I'll ever be able to go back to the life I had before. A fear I have been Vale, hemen turning over in bizitza my own head. rekuperauko. Vale, perfecto. Vale. Venga, ya hirugarrena goia, Ez? Hirugarrenian goia. Ez dakit. Bai. Ez du zenbatzen. Espera jartzotzu oin goixan. Follow the leader. Decide on a course of action or amble into Goixan a hemen battle jarriko like zu. fools. Jardines. Zona Hiru. 3 de Suppose it's 5. too late to turn around. Vale. I don't Hori, believe what I'm Congelatorra lehengo. Ah, congela Windows. Baina, bueno, zauko. Dudua zauko. Gainera katu behar ditugu guztiak. Bai. Hala, congelado dos berriz. Baina non daude? Hemen, hau. Joder. Joder, madre de dioses. Combo. Joder.
usar el astro. Ya está. Goian. Vale. Bizitzaz Blai. Vale. Listo. Vale, perfecto. Hemen goian esto ez beste. Bizitzaz jodituta nago oin, Igual posiño bat erabilibiako tamen. Erdeak dira nahiko sistriñak. Maguana. Magua ez dut zabalduko, bale? Hemen bai agertuko da. Vale. There are so Ni many zabaldu people naike, baina agertuko da Used to the lack mago of magiko silence. hori. Paso. I'm still getting used to mount. God, Zer da hori armierda? Hostia, Ez daki zer den, ez zait gustatzen. Nik ez. Hilda. Epa, Hilda. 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 Venga, perfecto. Venga, neo gure jainko jauna. Tanketa. Zenbatero inzenke eskudo berrixa? Está aquí. A ver. Namalana Salin. Nala salin. Beste arma jauna. Nola beste arma jauna. Bai, tan arma jauna, ero Andre, ero eta saltzean angua. Uf. Mahalani. Hilana. Nahi detena da, aguanta. George, neo doble eskudokin. Vale, hilino. Hilana. Ole, oso ondo agro hartuta, neo. Oso ondo! Guau, dago, congelator. A ver. Hombre, gauza da agroak bera jasotzea. Tankea delako. Bai. Batzen badugu, bete. Zio. Bato. Hori. Ondo. Ya está? Pues haude hor, toke bat eta katzen zaituzte. Bai. No, puntito caramelo. Ah, There are so justo. many people in the world. Helduga. I'm not Bizitzara. used to the lack of silence. Hala. I'm still getting used to mount. Bai, perfecto. Bai. Ole, tope. Venga. Nivel lau. Venga, Neo. Aurrera, jauna. Son txuriari. We shall do what we must. Vale, aurrera, bota. Bota. Sartu zirkuloa. Ez sartu hori, hilarte jendia. Estela. Vale, hilda armiar baina. Vale. Lasto nahi gozu hartu zu. Eta guazen. Aurrerutz. Anan. ¡Holo! De mejor contra la muerte. Askatu hori. Dispara. Ah, vale. Askatu aldela. Askatu eta ez. Hango hori zer da. Demogorgon de la muerte, vale. Está aquí, lehengo aldiz dak. Oh, alde horti, porque, buah.
Olako bitxuak atau, eta gero bat, orde mogor. Ustia, zeo gori. Hala, elektrokute. Buah, chaval. Bizitza erdi kendu, hosti. Kauen dio, alde. Es que dauka Cristo en armadura. Bi puntu min, bi bat. Hilda nao. Hilda nao, tu. ¡Hala! Oh, es que encima tiro cadáveres. Sí. Esto está laga. Buah, qué va. Esto es tu laga, Vaya bicho, Esto salva un Eri. No, me asusta, bro. ¡Ah! Esto está. Bizitzia lasto. Vale. Están nao. Es que Ontxe, dugu aprovechao. min askorik egite. Neo, lasto. Hilda no. Ya. Bueno, Demogorgon de la muerte ya... Ni Hilda. Venga, lasto, su, aldo, su. Joder. Bai, Bitxuak erresak, baina hau agertzen danean akago, Regret to inform you, Inquisitor. Ah. segurako gogorra da. armadura. From the mission. Bai. The Bof, Inquisition will recover. I asko heldu gala laugarren orduan, hau agertu barik. Jo, gaina barri egiten. Baina zer uste duzu? Euneko 85 armadura. Bueno. A ver, dirua ematen badozkue, igual kofretxo bat hartu. Sortzireun, Custodio de 7. Ah, bali, gotzen gara niveles guztiak batera gutxi gora bera. Bai. Mm. Vale, ez daukagu SB, ni cofres, ni tienda, ni nada. Ez dauka, sortzireun daukat, baina ez toka, ez dau bihar. Naixo dut itxoin. Requerimientos mejorados. Millara heltzerakoan. Técnicas. Vale. Hauze da. Hau ase. Ekin biot. Bueno. Se da bonus de daño. Da pay to win, baina nahiko argia gainera. Vale. Ez dute zer erosiko. Nahiago dut diru apur bat. Irabazi. Teknikak. A ver. Ezin de teknikak aplika bala. Igual bi eskatzen osko. Ez? Si pares ja gustatzen. Una barrera da una barra de salud adicional que debe destruirse para poder hacer algún daño al objetivo. Se puede disipar. Cada enemigo al que alcances con explosión mental aumenta tu barrera de protectora al convertir su dolor en poder para ti. Técnica detonadora sobrenatural usada. Peña ni nahi dotado. Rayo. Oh, rayo de la muerte. Rayo de la muerte, Artueta. Rayo de la muerte. Golpe de velo. Crea tu propio puño a partir de la esencia del velo y golpea al enemigo cercano contra lo que hay aquí. Bueno, Venga. pikero izatea bere gauzatxoa gauzka. Vale. Beste mapa bat. Nahi duzuena. Venga, beste. Desberdina. A ver, pasau azkena. Hori Bai. bai ez dobla ikusi. Bueno, azkena, ez da izema mapa dare. Baina. Lau. Vale, ba, urrengoa. Pasau, a ver. Castillo de Ferelden. Listo, listo. Neo, falta. Joder, Neo dauka esperientzia gehiago ni baino, Egon da hor Bai. jolasten bere. Joder. Berdina da. Horretik Mira, noa. aguantatzen daudana, Baina hori ez du ezer esan nahi. Kokatu bat duzu elkarrekin, baina bera da tankea.
baina zenbat hiltzen We've dituzun gotten eta hori reports of a bebai high hitzen dago. dragon nearby. If Esperientzia true, digo. it could be worse than war for the surrounding countryside. The scouts tell me Eh? it spits lightning. Dragoni? I've sent soldiers to investigate. If this dragon Si el is dragón more es than a real, wild baina esto tale, ikusi ala. they'll handle it. Hor dago. Vale, pues, I've never seen anything like this. Ja, bueno, guazen barrura. Back, does anyone fancy a drink at the bai, tavern? ez da beste. That's what friends do, right? I would gladly share ale with you. Vale, tokatzen dira armadura duen tipua. Ja, bueno, eta... Ez honek hasieran ikusi ginen, Ahtuta dokat ja. Vale, gauzatxo gehiago dauzkat. Ja, hau beste gauza bat da. Epa. Can't believe what I'm seeing. Zela Oh. indozu hori. Lasto, zela indozu hori. Nire habilitate berezia. Zuek ez daukazue teknika gehiago, ara? Bai, baina... igual zure Bi bagarri. Claro, ni nahi superatzen naizela pikaroa. Orduan pikoarak dauka habilitate berezi bat dela salto egitea. Kauen, dio. Gogorra dira, cago en la leche. Kroketaren egiteko. Sparring. Enbio gauza bat. Hori. I suppose that's Wow. Vale. Lasto erakarri da damen indar. Joder, vaya leche. Hau horrak dira, Vale, costa auto. Costa dejar. No, ya lasto. Así era dado. Eta hasiera da, hori da. I'm not worth the trouble. Kontuz elasto. Eta dragoi bat dago. Mierda. Lasto atzen dut. Vale. Baina gailu. Hala. Rayo fulminante. Ojo de tú. Veo. Lasto bizitza Fly. Hala, gehiago ala. Vale. Gehiegi. Hala, beste bat. Kontuz hor. Kontuz hor dragoia egin da magia, potaje. Zela irabazi duzu bizitza osua. Dragoi agian da boss finala. Vale. Deitzen da Pero- Dragon Age. Osea, ez da deitzen Arma Age. Bai, Dragon Age, la era de los cojones. Ez? Ice Age moduan. Hori da. Hemen dikumbiako, ez? Ah. Vale. Do you Hemen dago Hola. muro bat. Vale, muro bat. Epa,
Nor botatzen ditu hor Hori dragoia. tximistak. Dragoia. Ah. Ba, orduan dragoiak ere akatuko nago. Vale. Kontuz ez, da hango uru jai hori. Sartu barrura. Bueno, Hiltzen dago. Ba. Biasa araño, es que bestela uru jai hori hilin biosko. bueno. I hope I made you proud. Ya apuntatzen dara, supongo, baina ez da. I'm in your debt. Maybe they'll fare better now. Vale, lasto. Ha caído el miembro, ya no tiene más pociones. Eskuduan han dao. Bat daukat. Baina ezin dugu resucitau ya. Esto eskulagatzen, ez? Ez. Ez. Diskutu nahi da dago. Bueno, bat. Barruan beste bat dago. Hemen barruan beste bat dago. Este es eskuduana. Bai. Bueno, goikoan ikilkot eta eskuduana zuez dago. Bueno, Ya está. Nun dago? Vale. Laga bere ondua hori da. Hori da. ostras. Hori. Inmune. Ya está. Kontuz. Dago. Hemen kofrea dago, gainera. Neo? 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 Urten hortik? Ja. Ba, ez. Ontxe noia. Conmoción, yo. Incapacitado. Onward then. Se golpea. Kontuz dragoia, chaval. Hartu duzu. Objeto recibido. Vale. Objeto bat lortu duzu. Bueno, lortu dou danok. Zuri bebai. Vale. Ondo. Zu ni aurreti. Kontuz dragoia ya botado Ya, bere bola de vale, dragón. vale. Bere bolas de dragón. Vale. Sartu barzate gaztelura. We all have. Ate handi bat dago. Kontuz dragoia... Dragoia botada o una de las We suyas, all ¿no? have. Hemen ez da. Ara jumbiga gora. Ozen. Will be a relief to return to my clan once all this Korrika. is done. Shift. Ja. Well, Guara. Will be a Atetik. relief to return Ah, to justo. my clan once Amen. all this is Lasto done. basatos. my duty weighs heavy on my mind as well. I'm in your debt. Hori. Gure lasto jauna bat, gurekin berriz ere. Jokatzera. Bueno. Bi ate dauzko. Ala bat, ala. Vale, amen. Songo... Zuzema pozina euskazun, neo? Hoi lasto? Bat. Vale, dauko bi ate, goizan ala beian. How should Galdu bat. Hala, ja. We've Ta. sighted supplies in a remote part of the B. western approach. Party is bound to retrieve them. Eta oin kontuz dragoian katxaroa. Bueno, ba, estrategia. Gogorra dira Agian hori. estrategia ez da ondo atera. Torri honutz, neo. Hoi lasto. Is that all you got? Oso ondo. Lasto. Un crack.
Bueno, Beste da. Kontuz dago, ja. Justo gai. Mierda, justo gainien, Hauen dio. Bizitza erdi isa, kendu osta. Joder. Ala! seguro hortik dela. Ez dakit, tío. Erabili posinua, neo. Ah. Porque Asiria da. Igual bai. Hala, hos egin da. Hamendik, igo, eskairetatik, neo. No sé. Hostia, neo bakarri dago. Torri, tipuan ondora, hori da. Kontuz dragones, mierda! Hilen dozta. Ez gerturatu ora, alasto? Agur. Agur, ez que ikusi oso. Neo, you are the best, bizitza erdi falta bat hiltzeko, amen. Buah, es que ezin dut ibili. Txe, hori. Ez. Bai, ya está. Bueno, ya. Oin lasto falta jau. Nundao lasto. Lasto hilinda ala? Bai. Baino lehena. Berandu hau gelditzu. Ni baino berandu hau izata. Eskumares joan, Gora joan behar zaret eta daude gutxienez lau monstro. Bost monstro. Bi arkulari, hiru arkulari eta bi monstro. Baina hemen behian ondio tipua da. Abatos da. Dragón de la muerte. No, joder. Txara sare. Vale, hemen ja hilo. Ez dakit nori egiten dio fokus hau. Basuk itxan jatzen da. A ver, Ez, proteksikidu ingotzut, Oine. Evento fallido. Hilda nao. Cauen dio. Ez etorri honutz. Ostras. Honutz. Ez dakit nun. Zaitxekin dugu evento fallido. Ez dugu hartu provisiones. Atea ondoan zegoen Neo, gainero. uste bizitza dut. erdi baino gutxia dokat. Kontuz, Ja. lasai. Aldozu. Hilda nao. Neo, berriz. Berriro. Berriz, Neo, askar. Ya se ve. Joder, ezin da. Uste dut goian eskumatara ate bat dagoela. Honek akatzen baitzuzu izango da revivir. Revivir o morir. Ez dakiz hartu alzaren ala Ez ez. junarutz, bitxo geixo dare. Ez dakit nun dago. Zein. Hil horrek. Si, ja. Asko daude. No. Paretan atzian jarri. Bila hori da. Hil horrek. Zeitzen dau, fokus beste hori. Gertatu da. Vaya salto, de repente, gente asko. Joder, laga. Anda. Nondik da? Ez, hilin bia itxuzu. Hostia,
Dator demogorgon gigante bat. Ero hiltze oso arkeruak, ero te matan. No, soia. Seguro. Ez dakit. Ya es, itxoi. Hil arkeruak. Horri. Zenba bitxo daren. Segi. A ver. Inútil magia. Paliza. Hori, hil hori. Bat gutxi hau. Venga, acá, hori, bestia, hori. Beste arkeruak hauko, gero. No. Soy inmortal. Joder. Soy inmortal. Es que en vez focus egiten du al otro. Es que, joder. Que du nahi hau. Urlock Alpha. Ai, Urujai. Gero eta bitxo gehiago dare, txan. Ala, Neo... Vale, ez dut hau ez dela gure nivelarentzako mapa. Ez, mapa berdin da bitxuak. Bitxuak asko itzen da. Eta hirugarrenean, goia, eta hilinga askar. Zor dragoiak hildozku. Ez da... Mapa hau igual bai esatu zula, igual dragoian asuntuakin igual zailagoa da. Eta Neo, como aguanta, Joder. Pots baten moduan. De tanqueta, man, Eta gaina dago armadura guztiarekin. Bai. Tope, Joder, ya golpe. Beste ba gutxi hau, ja, gutxi Gero gainditze gatzen. egongo da jendea egiten dituela mapa guztiak hauek, Hilda, zailtasun hori. handienean bera bakarrik. Bai, hori ja... Baina gehiago datoste. Darkulari bat. Bueno, baina berdin da, bai. Hune, gogor hori akatzen badago de lujo. El loco hori. Venga, Neo. You are the best. Ya está, es jako ese falta. Ya está, hilda dao. Dauka bakarrik Ja. eskudo. Bakarrik eskudo. Venga, Bakarrik. irakurri. Ahí, eskudua eta golpe bat. Ontxe, hor... Igoko ditu pilo bat nivel. Bera bakarrik hor, tope. Ya está, hilda. Ya oin errezena dauzkazu. Zeiena indozu. Ba. Akabo horri. Badoa Neo, bera bakarrik. Baina, no dago, Akabo... horrekin. Etorri ona. Hil horri, nora junda. Ez dakit, on daude. Hemen agertu da. Ez que hori da Ui. Assassin's Creed. Venga, ya está, toke bat. Venga, hori da. Vale, oin daukazu arkulari bat eta demogorgon txikia. A ver, non Ni dago. jatzen dago bilatzen atea. Hor dare arkero mordua dare hor. Atzetik. Atzetik. Erditik. Ez dut topatzen bidea. Arkeruak dauzkazu disparatzen zuen. Ja, baina ez que ez... Ez Hilo ziren hori. mugitu. Eta oin jun directamente arkeruen. Hortik jun. Ataka danei. Demogorgon de la muerte. Vámonos. Bera bakarrik gagatzen armado osoa. Venga. Ja. Baina, baina fokus zeini. Ez que ez dakit dole egiten dio fokus, no? De repente, aldatu egiten da. Claro, es que zeitzen dozu klik. Ero klik bakarrik. Eta ya está. Ni dena, tita, pipa, dena. Es que klik itxen bozu altatu ingotu igual, Euki bati eta bakarrik, ez?
Horror, ataskauta dauzkazu horrek. Hasta, hori hilda. Venga, horri ataka. Horror, encerrona. Beste bat. Vale, Venga, ya está. Eskerrak ez lau daudela Venga. ballesteroak. egon horre. Hala, venga, jende gehiago. Venga. Da bukatzen. Pero, bueno, hau. A ver, baina beste Venga. gara jumbida. Jim Blizzara. Baina... Legolas? Non dago. Hemen dago, atia, karo, hil biozu giltzia daukana. Nere ustez horrek askena dia, Neo. Horrek hiru falta jatzu bakarrik. Neo salbatzaile jauna... Bakarrik. Badoa... Bakarrik. danen Igual kontra. akatu Beste bi ditu falta. egun bera bakarrik. Beste bi Nola falta. beste bi falta. Hemen datoz beste bi. Seguro? A ver. Hemen bi dare. Eta beste bat. Pero... Zenbat daude. Dakit. Baina bat hilbiako zu daukana giltzia. Ja, eta zein da. Ixo bezitea gertu, ez dane. Ez da gongoen barruan, no? Ba, ez dakit. Sakea... Gau posiba, baina horra sartzeko inbiozu... Ez dozu eukiko ja giltzia, ez da. Ez da. A ver. Demofocus de la muerte. Non dago atea? Ana aurrean, igual. Zure atzean. Zure atzien. Eskerretara. Amen. Hortik eskerre... Amen. Nondik? Amendik. Atzera. Atzetik. A ver. Ateko arkularia eta hortik eskerretara. Menik ez. Ez. Igo gora. Oin eskumara. Eskumatik jun. Arkerua daren lekutik ez. Eskumatik. Era. Eta fondoko atia. Vale. Suposatzen dugu, Kaik ez daukazu. Fatu gau. Derrota todas las fuerzas hostiles y pinchen do. Que le vengo... Venga, arkeru aquí. Guerrero zenbat tropa hostil dauden. A todas las fuerzas hostiles. Azkena izameako da. Ja, mea zenbat dira. Ya está. Ya está, giltzia. Hor lurrian lagados, hartu duzu. Llave recogida. Venga, ese Neo grande. Neo, salvatzaile. Joder. Neo. Ole, ole tú, ese Neo, lo, lo, lo. Eskua dauka. Tensa. Ese Neo grande, lo, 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 Atención. lo, lo. This is all over. Eta Ese gurekin Neo ez como dozu mola, itxen se eta merece beste. una ola. Ez zire ikusten. Ya está, bizitza tope daukazu Neo. Bueno, laga bera hile lehenko, zepera bakarrik pasako daudana. Stay Oi. behind me and you'll Hiru bost. Osa, goik lehengo biak ziren bakarrik. Bai, ere. Handao demogorgon bat. Ja, eskudu bat. Joder. Bai, bada. La dragoia. Dragoia da ematen da dena posa. Ostras. Hori golpea, Golpe bajo. Ba, eta dago gainera mago bat goixan, Ja, dragoi joan zaitez hortik. Osa, Mercedes. Etorri hona bera, mesedez. Mierda, kontuz, Neo. Kontuz dago demogorgon bat. Hor dago, como... I'm speechless. Astiarentzako. I'm speechless. Ez da oso, Epa, ui. Libratu naiz gutxigatik.
mierda. Joder. Joder, visita. Creators have mercy Joder. on you. Neo lagundu magoakin. Ya. No sabe, tío. Se la roban. Etxetik datoz. Beste magu bat dago hemen. Baina, a ber, zuri fokus hain badut. Kontuz Neo. Ya. Liada. Hemen erdian. Akabo. Hilegin dozta. Indagare. No, Ani bai ezin dutela da. Nik ez daukat eskutuik. MVP Neo. Baina hemen ja... Joder. Solo puedes mirar. No puedo hacer nada, me he muerto. Rapokin tosta eskutuekin. Akabo, Eskudo hau. Eskudero hori. Baina eske magua, Hori golpea. minibos hori. Eta dragoia. Bai, dago ja ni... Dragoia da, kendu dotzuna dana, Bai. F batekin fijatzen duzue objetiboa. F-kin? F bat. F batekin. A ver, se Bai. manda cuen. Brazaletes de cota de defensor. Hoja mellada. Solo pica, los dos armas. Asko agresibo. Ez etako nahi dut. Ese A ver, Neo. neosigo basara... Neosigo basen gutxienez. 15 nivel. Bai. Igo da. Gutxienez. Isa behatzinea. Vale, orduan. Inventario, a ver. Mejoras. Brazaletes de cota de defensor. Prestigio. Baina, bakarri daukat. Hauxe. Agente. Hori ezakit zer den zutikutuko. Brazaletes de defensor zaitxik ezin dutera, bine. Begiratu alduzun habilidad, ala ez. Esta mejora solo se puede poner en armaduras pesadas. Vale, ya está. Vale. Bueno, gaztiak hemen lagako dugu. Ez? Bai. Conforme. Ordua da, ja. Bai. Así que... Ez da txarte egon. Ez, hori Lortu bilika. du irua jokatzea. Neo jolastu mordua eta bestio que Bai. onda bila. Bueno. Vale, va. Atzera, salir. Atrás. Así que, bueno, gaztiek. Bau izan da dena, eskerrik asko lasto, etortzea itxik. Ondo egon da. Movida. Eskerrik asko Neo betiko moduan, hemen berde jauna gaur Hulk moduan etorri da. Bai, gaur berdea ipini dut dira. Rompehierros enano. Lo serrano. Bueno, ba, gaztiak, urrenguan gehiago. Así que ez dakigu horrela, ne ustez bai, a ber, alegintzen gan pixka gehiago, a ber, aunque sea mapa bat osoik pasatzen du, eta horrekiko ikusiko dugu, a ber, segitzen dugun, ala igual, beste zehose aurkitzen dugun hortizier.
Bueno, Igual laugarenean. hori igual laugarri. Eso, probatuko dugu, a ver. Bueno, ba, aio danoi, eskerrik asko, Bai, eta aurren arte, asteburu ona pasa. Aio! bai, berdin.